Kaixo guk, Ales, Alaitz, eta ni gara. Esperimentuko izena arrauts magikoa deitzen da. Materiala hauek dira: ura, gatza, edalontzia, koilara eta arrautza. Lehenengoz, edalontzik urez beteta egon behar da. Gero bota arrautza kontuzekin. Ondoren, kendu arrautza eta gatza bota. Iaia amaitzeko, nahaztu gatza koilarekin eta ipin arrautza. Amaitzeko, kendu arrautza, gatza apur bat gehiago ipini, nahaztu eta arrautza flotatu egin behar da. Eta beste bat, ipine bat da poseaka. Zergaitik gertatzen da? Uraren dentsitateagatik arrautza flotatzen da. Eskerrik asko gure esperimentua entzuteagatik. Agur. Agur. Flotatzen ari da. Bai.